Asteburu on, eskualdeko edozein txokotan jaiekin egingo duzu topo. Adi hurrengo minutuko agenda deialdiei. Asteburu osoan zehar Arakaldon jaiak izango dira nagusi. Tortilla txapelketa, herri kirolak, musika, ez galdu. Eta larun batean zer? Zuhatzako jaiak ospatuko dira. Erromeria eta txokolata da izango dituzue. Arrankudiaga Zoioko pump trackean roles freestyle ikastaroa. Laudioko herriko plazan kolektiboen eta sortzaileen herri azoka. Eta Atertangan ere bai, jaiak, Bazkari herrikoia eta giro paregabea. Erdu! Igandean, Arrankudiaga Zoioko Basakoetzeko erromeria dago. Aurrentzako ekintzak, lehiaketa gastronomikoak Bazkaria eta erromeria. Gogoratu, aiaraldea.eusen agenda deialdietan sakondu dezakezuela. Ez dakit zuek, baina nik argi dut. Asteburuetan aspertzen bazara nahi duzulako da, ez plan faltagatik.